Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur iraiak 5 dugu, asteartea. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz? Ondo, beste egun bat gehiago. Egun polita gaur, ezta? Bai. Eguzkia atera da eta arratsaldea ongi pasatzeko aukera, ez? Gaurko eguraldiarekin. Bai, hori da. Osan, zer dago gaurko elkarrizketen tartean? Bai, Josu Martin etorri da eta etxe ikusezinaren kolektiboaren kidea da eta horri buruz arituko da. Osan, interesgarria elkarrizketa? Bai. Osan, gelituko gara. Eta bestalde batetik gaurkoan, Ilundain Fundazioetik Nerea Zubeldia izanen dugu, bera droga prebentzio teknikaria da eta fundazioaren berri emanen dugu. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1926 urtean, Beryl marka estatu batuarrak ekialdetik mendebaldera Ozeano Atlantikoa gurutzatu zuen. Lehendabiziko emakumean hori egiten zuen lehendabiziko emakumean bihurtuz. 1981 urtean, Errusian giza eskubide eta askatasunen lehendabiziko deklarazioa onartu eta gero, Estatu Independienteen erkidegoa eratu zen eta Sobietar Batasuna desegin zen. Iruin herriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario de Navarra egunkaria. Diario de Navarra egunkariari dagokionez gaurkoan lerroburu nagusia hauxe dio, gobernua Kataluniako galdeketa ekiditu nahi du hautetsontziak kenduz. Rajoiek ez du argitu erreferenduma geldiarazteko zein den erabiliko duen estrategia. Bartzelonako alkatea galdeketerako egoitzak usteko prest agertu da. Bestalde gaurko argazkiko irudian Iruñeko Jango Hasi Miranda kalea dugu, auto-ilara txikiekin estreinaldia. Aldaketak lehen eguna izan zuen atzo eta zalantza kexu eta auto-ilaren artean pasa egin zen. Argazkian esan bezala, Jango Hasi Miranda kalea ikusi dezakegu garraio publiko eta udaltzaingoaz lagunduta. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik ez behar baten berri eman behar dizuegu Diario de Navarra egunkariak dioen moduan, traktore batek harrapatuta hilda 13 urteko haur bat Saldia herrian. Eta bukatzeko kirol kontuetan albiste honak, izan ere irristaketa mundialean brontzea lortu du Joseba Fernandezek. Aurrera egin dezagun Diario Notizias egunkariarekin. Hauxe dio lerroburu nagusiak gaurkoan, ezagun batekin liskarra izan ondoren, kalean hilda gizon bat labankada batez. Erasotzaileak birikean labana sartu zion eta udaltzaingoak gertaeraren egilea atxilotu du. Gaurko protagonista argazki nagusian baita ere Iruñeko kalea dugu, San Lorenzoko kalea zuzen ere, trafiko aldaketa lehen egunean normaltasuna, Iruñan atsegintze planak kotxerik gabe utzi du Iruñeko erdigunea eta esan bezala hortxe ikusi dezakegu San Lorenzon autobus geltoki berri bat. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, traktore batek harrapatuta haur bat hilda Saldia zen eta bukatzeko Nafarroan langabeziak zertxobait bera egin du. Bestelako kontua gaurko gara egunkariko azalean, lerroburu nagusiak nazioarteko kontuak Bogota eta ELN-ek su-etena azpimarratu dute. Kolonbiako gobernuaren eta ELN-eren erabakiak izaera aldebikoa dauka. Gaurko argazkiko protagonistak iparraldekoak ditugu, ikasturte eta ilusio berriak Seaskaren Lizeo berrian, Bernart Etxepare Lizeoan atzo izan zuten lehen eguna. Eta horren erakusle den irudi handi bat dugu gaurkoan garako azalean. Bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, abuztuak langabeziaren inguruko zalantzak sortu ditu, eta bukatzeko Euskadiko Fundazioa Mikel Landaren esku geldituko da. Aurrera egin dezagun berri egunkariarekin,
Azalean eta argazki handi batez lagunduta lerroburuak hause dio Bernart Etxepare Lizeoa zabalik. 300 ikasle hasi dira eraikin berrian, lanbide heziketa euskaraz jaso ahal izango dute lehen aldiz Ipar Euskal Herrian. Eta hortxe dugu horren erakusle den ere argazki handi bat goiko aldean. Bestalde, erdialdean eta lerroburu handi batean sindikatuen albistea, ELA eta LABek prozesu subiranista soziala sustatuko dute alde batekoa. Eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik aldizkari digital bat sortu dute euskal kulturaren ikerlanak argitaratzeko. Eta bukatzeko nazioarteko kontuak ELN eta Kolonbiak suetena sinatu dute lehen aldiz historia. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Alde Zaharra atseginagoa da atzotik aurrera, eta hortxe ditugu berrikuntzen berri ematen diguten bi irudi. Bestalde elkarrizketa bat Mikel Arizi, hause diote bere adierazpenek, teknologia berriek pertsonen mugikortasuna erraz dezakete. Eta bukatzeko euskaltegien kontuak, gozatu euskara goiburuarekin euskaltegietan izen emateko kanpaina martxan jarri du gobernuak. Ezagutu dezagun aste honetako agenda. Gaur, umeentzako zinema. Arratsaldeko 5:00 Bebe Jefazo pelikula eskainiko da El Corte Ingleseko kultura arloko gelan, doako sarrera. Irailaren 6-tik 10 arte, batasun privilegioa ospatzeko ekintzak egonen dira. Erdi Aroko merkatua, erraldoiak eta burua handiak, musika jaialdia eta bisita gidatuak, besteak beste. Ostegunean, Thursday Pussy Dogs musika taldearen kontzertua egonen da Iruñeako Zaldi Txuriaren txokoan, arratsaldeko 8:00. Ostiralean, arratsaldeko 8:30, Obra de Dios deituriko antzezlana ikusteko aukera izanen da Gaiarre antzokian, sarrera 24 euro. Ostiralean, iraiak 8, goizeko 11, lasterketa solidarioa izanen da Iruñean. Sarasate pasalekuan hasiko da eta 5 edo 10 kilometro egiteko aukera egonen da, sarrera 12 euro. Ostiraletik larunbatera, Burlatako eguna ospatuko da izen bereko herrian. Programan mus txapelketak, kontzertuak, zezenzuzkoa eta umeentzako jokuak egonen dira, besteak beste. Ostiraletik larunbatera, Punk Autoedizio Festivalaren 3. edizioa ospatuko da Etxabakoitz auzoan. Ekintzak, kontzertuak, mahai borobilak eta autoedizio tailerrak, besteak beste. Larunbatean iraiak 9 arratsaldeko 6-etan Arrikurrok musika jaialdia ospatuko da Antsoainen. Taldeak, Narko, Josetxu Piperrak and the River Rock Band, Anfonik, Esian taldea, Los del Rayo eta Txotacabra. Iraiak 5 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenelako albisteak utzi izkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko abuztuan 24.500 pertsona baino gehiagok parte hartu zuten Harresietako jaialdian. Joan zen urtean baino 120 gehiago hasi da parte hartzea. Eta Iruñeko udalak 2016 urtean 186 kakotx 2 milioiko gastua izan zuen, 101 kakotx 5 hasi da gastua pasaden urtearekin alderatuz. Iruñeko udalak 800.000 euroko laguntza emanen du Alde Zaharra eta Zabalgunea zahar berritzeko, eta bestalde 550.000 euro izanen dira baita ere balioztatze txostenak burutzeko. Kontu gehiago udalean, 2018ko Sanferminetan saltoki ilegalak ekidieteko konpromezua hartu du udalak, neurri bereziak eginen dira erabaki hau aurrera eraman ahal izateko. Eta bestalde normaltasun eta trafiko gutxi aldaketak egin diren lehen egunean Iruñeko erdigunean. Kontu gehiago Iruña aldean, udalak Rozalejo Markesaren jauregiaren okupazioa gaitzetsi egin du. Eta bestalde, Iruñeko bozeramaileen batzordeak Javier Pagola idazleari emanen dio Iruñeko zapia, hurrengo ostegunean berretsiko da erabaki hau udal bilkuran.
Eta beste gaitzespen batekin aurrera jarraitu, Iruñeko udalak turismoaren aurka egon diren erasoak gaitzetsi ditu. Aurrera egin dezagun asteartero egiten dugun moduan Berriabeitirekin, diru laguntza saltokietako errotuluetan euskara erabiltzeko Berriabeitiko udalak errotulu berrien gastuaren 50%ko laguntza emanen du establezimenduak errotulu berrien euskara erabiltzen badu. Eta Artikako kulturetxeko liburutegi eta taberna itxita izanen dira denboraldi batez, zehazki liburutegia uztailaren 31-tik irailaren 8-ra egonen da itxita. Eta bestalde guztiondako ikastaroak ere izanen dira 2017-18 ikasturtean Berriabeiti aldean, informazioa eta izen emateak 012 telefonoan, irailak 13, 14, 15 eta 18. Aurrera egin dezagun Berriozarrekin, udal jarduera eta ikastaroak ere hementxe ditugu 2017-18 ikasturtari begire, irailaren 11-tik 15-era eman daiteke izena 012 telefonoan. Kontu gehiago Berriozarraldean, aurre eskolako jantokiko bekak eskatu daitezke, 2017-18 ikasturtari begira, eskaerak egiteko epea irailaren 4-tik 15-era izanen da biak barne, Berriozarko udaleko auzo bulegoan. Eta bestalde ohitura osasungarriak argazki lehiaketa antolatu dute Berriozarko udalean, argazkiak Berriozarko udalaren auzo bulegoan aurkeztuko dira, irailaren 11-tik 15-era. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, ezgaitasuna duten pertsonentzako lagundutako garraioa laguntzaren eskaeraren deialdia argitaratu dute, eskaerak eta gainerako agiriak udaleko erregistro orokorrean aurkeztu behar dira irailaren 13 arte. Udalerrietako albisteak alde batera utzita aurrera egin dezagun egunero bezala eguraldiarekin.